Genuen esperantza bai Unicorns pelikula eta bai Loop izendatu egoteko. Bazegoen halako esperantza txiki bat urrutian soinu banda ere izendatu egoteko. Baina abestiarena ez genuen espero. Eta horregatik izan zen doble sorpresa. Pelikulan kontatzen da har txikitxo batzuk eta unikornio batzuen arteko gerratea. Gerrate honetan, har txikitxoak nahi dute unikornioa bizi diren basoa bere ganatzea. Ze bereien ustez, jainkoak esanez, baso hori berei dagokie. Orduan, momentu bat iristen da, non har txikitxoak gerrara joatea nahi dute eta unikornioak erabakitzen dute bereik ere basoa defendatzeko gerrara joatea. Eta hori da hain zuzen ere bataila abestia. Orokorrean, Albertok oso garbi dauzka gauzak eta kasu honetan pelikulak estetika berezia du, marrazki aldetik eta kolore aldetik, baina musikalki ere bai. Alberto oso elektronika zalea da, elektronika abstraktua, teksturak, paisaia sonoroak eta horrela. Orduan soinu banda osoa dago horrela eginda. Eta kasu honetan bataila bestia soinu banda osoarekin oso koherentea da. Zer erabiltzen dituen elementuak dira sintetizadoreak, soinu erritmiko eta abstraktuak egiteko, perkusio militarra eta epikoa, ze guda bat kontatzen agiera, eta gero daukagu Orfeoi Donostiarraren ahotsak. Ze ahotsak badute halako ikuspegi mistiko bat. Eta orduan hiru elementu hauek batera jarrita, batera uztartuta sortu genuen bataila bestia. Ez dakit euskal konpositorentzako momentu ona den edo ez, esango nukena da badirudiela euskal zinemarentzako dela momentuena, ez? Azken urteetatik ona ikusten ari gara gero eta proposamen gehiago, gero eta ezberdinagoak, eta zentzu horretan euskal konposatzaileak olatu horrekin batera mugitzen ari gara. Loopen izendapena oso modu pozgarrian bizi dugu, zen niretzako oso laburmetrai makia eta kutxuna da. Laburmetrai honetan ez da bakarrik hitzik ez dagoela, baizik eta musikak historia kontatzen laguntzen du. Gainera, musika egunerokotasuneko soinuetatik sortzen da, lehengo, eta gero musika elektroniko bihurtzen da. Elementu klabe bat da laburmetraia ulertzeko eta laburmetraia modu sakon batean bizitzeko, ze korto hau eksperimentatu egiten da, ulertu baino gehiago. Laburmetraia oso erritmikoa eta oso karratua dela, ez? Eta zentzu horretan musika ezinbestekoa da, sentsazio hori sortzeko. Halako elementu ezberdinak konbinatzen ditu modu errepikakor batean, baino ez aspergarrian. Nik esango nuke ikusita soinu banda batek dauken garrantzia pelikula batean, oraindik ez dela behar bezala apreziatzen egiten dugun lana. Eta nik uste parte batean dela zuzendari askorek ez dutelako ezagutzen oraindik ze gaitasun daukan musikak historia kontatzerako orduan. Ez delako bakarrik emozioak sustatzea edo irudiak laguntzea, baizik eta gaitasun narratiba daukan musikak. Baina jarrituko gugu lanean, zuzendariekin batera eta ekoizleekin batera, ahalik eta ondoen egiteko soinu bandak eta ahalik eta modu dotoreenean erabiltzeko musika historia kontatzeko.